Oain dela 85 urte, gaurko egunez, atxaldeko 4:00 hil zuen Martzelo leku hontan. Hortxe, senda bat mentzan, pago horren gainetik goiti zetorrena etxarriarrak horbela ematen zuena, eta senda hortan hortxe atzea xiogo, tiroka hau, hemen pago inguru hontan eroi, eta hemen bertan pare-paren, beran garo hori daren tokin, tiro de grazia, azken tiroa eman zien, eta hortik bi hiltzaileek hartu eta honea gora arrastaka ekarri zuela ondo esan ziun, Patxi Lakuntzak. Patxi Lakuntza zan gizon bat hementxe Kifosako etxen jaiotakoa, eta harrek aitekin da osabakin arrantzan aizala hortxe kurbako errekan, nunbait 5 urte terdi zitun, 6 betetzeko, eta tirok entzumen zitun. Eta tirok entzuten errepidea eta amentzan, eta behitu mentzon errepideen da inorrez. Gero sendan gora eta luzen gora honea basoa sartu mentzan da, honea etorri eta bi gizon, hemen, Martzelo hartu eta sendatik gora ekartzen, eta esan dian bezala, hementxe lurperatzen, hortxe atzen gero ikusi daikezue, pago ipurdi bat usteltzen ia zaio asko gehitzen, horren atzetik egon mentzan behi da, hemen ze egiten zuen. Nola lurperatzen zuen, bi elorri adar nola jarri ziren, garai hartan txerri asko eta ibiltzen mentziemen larren, eta guiztu xarratzeko bi elorri adar jarri mentziela, eta aldeiteko esaten mentziela. Aldeiteko hemen etxea eta aldeiteko etxea. Eta beak aldeinez, eta beak lekue ikusi zon, da 82 urte gerogo gogon zeuken, ze ikusi zon, da zehaztapen guztikin, hemen azaldu zen Martzelon gorputze. Piskat hasiko naiz, bere historie laburdu ingoetzatik oso luzea da. Orduan Martzelo bigarrengo aldiz, lehenengo aldiz atxilotu eta etxegaratetik ies intzien, tiroka nahi zuen lekutik. Etxea etorri, eta etxea nahiko zauri handikin eta etorri mentzan, eta etxea etorri eta bintzet herrin jakin zuen etxeen zala, eta goizeko ordu bitan jun eta atxilotu eta berriz fusilatzea ekarri zuen kasu hortan Lizarrausti aldea. Dakiune, gerra kanpotik etorri zien itea, baina hemen Goierrin fusilatze lanak eta herriko eta goierritarrak intzituzten. Orduan, atxilotzeko ahindu eman zonare Olaberrikoa zan, reketen jefea zan, eta harrek eman zone atxilotzeko ahindue, eta geroa damutu imen zan. Beste batzuk hori ere zuenin, baina ura damutu imen zan mintzet. Eta gero, ataundar bia nahi izan zien Olaberriko talde ura, 6 mutileko taldea, Lizarraustia ekarri zuenak. Azaola baserriko laua nahi, Cecilio Inxausti eta Martzelo. Eta Martzelo izan zen hil zuen bakarra. Baita horren arira, hemen esaten da, Patxi Lakuntzak esaten zon, Benta Isabelen eman ziotela azkeneko bazkarie. 2 hiltzaileek eta 3 presok bazkaldu zutela, oain dela 85 urte, Benta Isabelen. Eta hori, etxeko Andrek bitori mentzon izena, eta harrek esamen zien, hiltzaile horik, seguru asko ezaunek izango zitun, lanbiden, eta esamen zien, zein behar zue gazteokin da, hilin behar du. Gauza txarrak indituzte, eta hilin behar du. Bi bintzat ezautze jut, eta ez du ezer txarrekin, gaztek di oso, eta ezautze jut, utzi hitzetzue libre. 2 motilorik Benta Isabeleko ate aurren errepiden libre utzi mentzituen,
eta gurea honea ekarri eta hemen fusilau zuen. Eta hori, hiltzaile bat Olaberrikoa zen, hemen lana egiten zuen, baina Olaberrikoa zen, 24 urte zituen, eta hori, esaten da, herrin bi lekukok behintzet badakite nola behaien gurasok, Rosamari ikusten detor, nola behaien gurasok esaten zuen, atiek, batez ere, Diego Urteagak, esaten zuen, hori, nola izan zan baita ere, lehen esan deten bezala, atxilotu eta egon zanen, gure etxea jun, da nola Martzelo zauri haundik zeuzkela, eta bere aite motikoa zala, nola eskumuturretako ezurrek, txuri-txurik ikusten zitzaiola, haragi dana moztuta zeukela. Esposauta, olotuta, egon da, eta hori, baita ere, geroa jakintzon, esan deun bezala zaolako anaioitako batek esan da, nola behintzatez oso txikituta zela motile, eta hori arten baita ere aurpegiko buruko tapea, kulatazon batekin, tapea, muñetako tapea altxa eta ote zeuken hil aurretik, Diegok esaten zon. Eta esan deuna, 24 urteko motil horrek, herrikoa, seguru asko bere senide komuniok eta alkarrekin ingo zituen Martzelokin, eta ez dakiu, falangista famili batekoa zan, ez dakitoi nahiko arrazoi izango zan, zeatik behintzet hemen voluntario aurkeztu mentzan Martzelo hiltzeko. Eta gainea, Olaberrin bai Angunazpiko Josemarik eta Diego Beake eta bestan batek esan diu, nola esaten mentzola Olaberritar horrek, tiro indagero, earki jodiat, ikusi aldek, oide jotzea. Ez dakit hemen, ala tabernan, gero hemengo lanak inondoren, kontu ebintzat hori zabaldu zen. Eta beste hiltzailea Ataundarra zen, Martzelon kintoa. Martzelok urrin beteko zituen 18 urte, 36-kon, eta gizon honek otsailen beteta zeuzken. Eta ura izan zen bestea, nola baite, Olaberritarra laundu ziona, hemen Martzelo tirokatzen 18 urte zeuzkela. Eta bai batek eta bai bestek etzien gelditu bakarrik Martzelonakin, baizik eta bauzkeu datuk, gure aiarreko, Ataungo aiarreko familikok, lehen guzu mentzuen hemen Benta Isabelen lana egiten zona, eta harrek, aierrea juten zanen, kontatzen mentzon nolako ikeragarrikerik ikusten zituen Benta Isabelen gerra garaien. Eta hori narten, Olaberritar honek, nola preso gehi hori eukitzen zituen bazka egiten da, paiten kontra jarri eta eskuk ipurdin gainen lotuta eta bintzet esaten mentziela etxeko Andre, hoi ez aldi ezu ezer beroik eman behar motiko eta. Ez, horik ez dauk ezer beroen beharrik, eta mai gainen kaskilo balanak hartuta, kas jotzen mentzon. Hemen dauzkenik kamelok horintzat. Esaten mentzon zea horrek, Olaberriko gizon horrek. Eta, hoxe, esan nahi dut horrekin, gehi hore izango ziela, hemen nunbait izango diela, baita ere gogora honain nuke, ez dautze zituen persona horik, baino, baita ere Martzelon bide berdinea eman zuenak. Eta baita ere Ataundarrare, gerra garaien, gari jotzeko garaien, hemen beran gari jotzen haitu eta garai hartan, gari jotze garaien bakizue, beroa, eta behintzete bazkari meindia egiteko atxaldeko hiruek aldea, junta hodie eta bazkari egitea dijotzela bintzete, ala esamentzon gizon horrek. Haudek, oitu lanak dauzkiana. Aste honetan gari jotze bete-betea eta oitu lantegi dauzkiana. 3 laune hilbarreneok, da ez zuka denboraik ezertako. Eta antzion jendek, herrita emamen zion, nola egiten ditu gauza horik eta utzio jendei paken da, olako gauzaik etzakin da, nahi utzi paken, ni bakiz egiten dian da, erantzun mentzola, hori nire atxonan anaiek entzun hori, baserri hortan, bazkari meindia egiten nahi ziela gari jotze garaien. Eta hortako atxona atxaudiala baita ere, aiako elizen ondon zan tabernan baten, nunbait gerra garaien, gerra ondoenen, mutilgaze pilan batean bildu die bintzete festa, bintzete meza ondoenen baten, eta bintzete ambientea behotuta ongo zan, da gure atxona jazinto, esan deten bezala Ataungo aiakoa zan, eta harrek bintzet bertxotan pixkat iten mentzon, eta harrek bintzet esamen zion hiltzaile horri, esamen zion bertxotan, esamen zion hori gure
lehen guzu txiki Jose Munduate bertsolari kontatzen do, nola esan zion, alegie, I oso balientea izan itzean, gue koinadoa hiltzen, baina eunen baten, kajan baten ezurrek hartu, eta hola berria haman barko ditu jende guztin aurrea. Eta holako gauzak esan zizkiola, bazitune, gue atxona jazintok esan dian bezala, Jose Manuel da Jose Mari izeneko bi anaiek, besotik hartu, eta ala bintzet etxea indarka amamen zuen, bildurrez, behaire aurre itiatio, zerbait gertauko zitzaion bildurrez. Han jendek mar inbentzon, baina ez mentzona inoke beha isilik gelditu mentzan, da han ez mentzon inoke zer esan gehiago. Fusilak ez direnez, larrosen emagin, gerrak milaka hilotz zituen eragin. Urtetan gora goaz, adinean adin, aitortzak aragitu, behar dira harin. Memoria ezurretan, geratu ez dadin. Memoria ezurretan, geratu ez dadin. Elkarlan bat izan da, hemen ekarri montatzen doidana, eta aurretikan talerrian, etorri zianean, ordune, aurreneko zean oso garbi zauken apretak, o alpargatak jarri nahi zituela nun bate, esan nahiatikan, apretan kontu bakin, aurreneko zean oso garbi gatu zitzaion. Hortaz, hoi garbi gatuta, nik burun pixkat ibili nun, da guatzen naiz, Mirenek esatezula ikusi behar ziela nola batxera hola, jarrita eta hola, burun ibili nun, bueltatzuk ematen da, basuan gaude, apretak dia, zainak, landare bat, bizi bat moztu ba, mina, toki jonen esana, ja pixkat horti dihua. Azkenean, denon artean jarri duen lan bada, ez dakar, lako mistori aurreneko saioan ikusi ginen, talerrian igual beste modu batea, ingo ginen lazpila, baina honea, etorri ginen lan batian ikustea, eta aldapatik handa, jartzeko tokiatik handa, hau gola igual, hobeto gatuko eta ba.